Kaixo eta ongi etorri gure kontrol eta robotikako txoko honetara. Bilboko Ingeniaritza Eskolatik gatoz, eta gaurkoan robotika eta kontrol arloko lau gailu erakutsi nahi dizkizuegu. Gure inguruko objektu askok teknologia hau dute atzetik, eta hori erakusten saiatuko gara gaur gailu hauen bitartez. Hemen, robot kolaboratibo bat daukagu, hau esan nahi du, ekintza ezberdinak egin aldituela pertsonen ondoan arrisku barik. Kasu honetan, bi beso dauzka, pertsonak batek egiten dituen mugimenduak imitatzeko. Aplikazio honetan programatu da bi biderbiko eta 3 bideruko kuboak egin ahal izateko. Gainera, kamera bat jarri diogu, hau laguntzen du kuboaren kolore desberdinak detektatzeko. Aplikazioa hasi ahal izateko, kuboa jarri behar dugu mahaiaren edozein tokitan. Robotak kuboa detektatzen duenean bere posizioa kalkulatzen du. Hartu eta bere 6 aurpegietako argazkiak ateratzen ditu. Aipatzekoa da, argazkiak atera ahala, prozesatu ere egiten dituela. Itxaronaldi honetan, robota algoritmoa exekutatzen ari da kuboa ebazteko egin beharreko mugimenduak lortzeko. Behin mugimenduak lortuta, ebazten hasten da. Goiko pantailan ikusi dezakezue kuboaren simulazio bat sortzen dela hasierako konfigurazioarekin. Robotak benetako kuboa ebatzia ahala ebazten dena. 3 bider hirukoa izan beharrean, kuboa 2 bider bikoa balitz, aplikazioa modu berean exekutatuko litzateke. Gainera, pantailan robotak zenbat mugimendu egingo dituen ere erakusten da. Horrela, erabiltzaileak uneoro jakin dezake zenbat mugimendu falta diren kuboa ebazteko. Kuboa ebatzi ondoren, mahaian uzten du, eta itxoiten du beste kubo nahasi bat agertu arte. Kasu horretan, aurretiko erabili dugun robot berdina erabiliko dugu, baina nahi duguna da auto desberdina montatzea. Gaur egun auto montatzen dituzten enpresa guztietan, robotak erabiltzen dituzte montaiak egiteko. Baina, logikoa den bezala, guk ezin ditugu auto erreala montatu, beraz, legoz eginiko 3 auto montatuko ditugu. Horretarako, behar ditugun piezak bi zatean banatuta daude. Alde batetik, pieza batzuk almazenean kokatuta daude, eta bestea zinta batetik datoz. Zintatik datozen piezak detektatzeko, zintak sentsore naranja bat dauka. Sentsorea pieza detektatzean, zinta gelditu egiten da, eta robota pieza hartzera joaten da. Gertatu aldena da, pieza egokia ez izatea. Kasu horretarako, robotak bere ezkerreko eskuan kamera bat dauka. Kamera horren eraginez, robota badaki pieza egokia edo desegokia den. Pieza desegokia bada, zintatik irtetzen da, eta egokia bada, robotak pieza hartzen du horrela 3 autoak montatuz. Hemen ikusten dugun zelula automatizatu honek, plastikozko kaxak fabrikatzeaz arduratzen den produkzio kate bat simulatzen du. Prozesua, botoi horia sakatzean hasten da, eta ikus dezakezuen moduan, sistema erabat automatizatua denez, bera bakarrik funtzionatzen du, ez du langileen esku hartzerik behar. Eta hor, amaitzen du plastikozko kaxa. Beraz, behin funtzionamendua ikusita, jarraian beste proba bat egingo dugu. Eta horretarako, metalezko pieza hau kokatuko dugu sisteman. Metalezko pieza hau ez da prozesuaren parte, beraz, ea zer gertatzen den. Botoia sakatzen dugu, sistema abian jartzen da, baina, sistemak pieza metalezkoa dela detektatzen du, eta hori dela eta zinta garraiatzaileak kanpora botatzen du. Horretarako, sistema honek sensore induktibo bat du txertatuta, eta hori da pieza metalikoa den ala ez detektatzeaz arduratzen dena, eta ondoren zinta garraiatzaileak horren arabera pieza kanpora botatzen du, ala ez. Eta amaitzeko esan, honako PLC hau, ordenagailu industrial hau dela, sistema guztia koordinatzeaz arduratzen dena.
Orain, interneten aurkitu dezakegun robot baten maketa aurkezten dizuegu. Robot honen helburua piztuta dauden bonbilak amatatzea da. Horretarako, adibide moduan, 2., 3. eta 5. bonbilak piztuko ditugu. Hasteko botoia sakatuz, egingo duen lehen gauza robota bonbilak zeharkatzea da haien egoera zein den jakiteko, piztuta edo amatatuta dauden jakiteko. Erantzita duen argi sentsoraren bitartez. Hori jakinda, badaki bonbilen egoera zein den eta badaki zein mugimendu egin behar dituen bonbila hauek amatatzeko. Jarraian bola hanbin maketa erakutsiko dizuegu. Ziur gutako edonork makila bat hartu, gainean pilota bat jarri, eta pilota orekan mantentzeko saiakera egingo bagenu, jarduera zail-xamarra irudituko litzaigukela. Hori da hain zuzen, maketa honek egiten duena. Bertan, barra bat dugu, eta bere helburua, pilota hau barraren puntu jakin batean mantentzea da. Hori dela eta nik pilota apur bat mugitzen badut, sistema pilota honen desplazamendua zohartzen da eta lehengo tokira itzultzen saiatuko da. Horretarako, sentsore bat du, barraren desplazamendua detektatzen duena, eta horren arabera, kontrol sistema honi esker, barra orekan mantentzen saiatuko da. Kasu honetan gure helburua robotak pertsona batek besoekin egiten dituzten mugimenduak errepikatzea da. Horretarako, Kinect kamera bat erabiliko dugu, ziur aski zuetako asko Kinect kamera ezagutuko duzue, Xboxek erabiltzen duen kamera delako. Kamera hori esker, pertsonak egindako mugimenduak ikus dezakegu, kasu honetan pantailaren goiko aldean ikusten duzuna urdinez, eta mugimendu horrek bideoaren erdian dagoen robotak errepikatzen ditu.